lehenengo eta behin, esan dure dut, politiki aulertuteko erabide hau zela. Bata, politikatik bizi direnena. Bestea, gure ingurua hobera aldatzeko tresna bat dala pentsetan dugunona. Gurea. Guretzat, politikea ez da alkate bateri soldata ipintzea eta gestio guztia haren esku iztea. Estoy aquí como representante de un equipo nuevo, pero con muchas ganas de trabajar. Larrabetzun bizi gara eta larrabetzun gozatzen dugu. Guk benetan sinesten dugu udaletxean gauzak beste era batera egin leizela. Udal erakundea herritarrei zabaldu behar dutzegu. Eta bildu hori egingo du. Udaletxera gestioa garbia, argia eta gardena izango da. Herritarren parte hartuta egindakoa. Gaur gure programa aurkeztera gatoz. Larrabetzua asko parte hartuta osatutako programa da. Alkarte eta taldeakaz elkarlanean egina. Eta jakusa, etorri jakusan aportazio guztieri zabalik egondana. Hemen daukagu programa. Asmo eta helburu handikoa da, baina errealista. Jakitun gagoz, egoera zelangoa dan, eta eguneroko arazoi benetako konponbideak eskaini gure deutzoguz. Uno de los principales objetivos para esta legislatura es finalizar el nuevo plan general. Un plan general que ha recibido numerosas aportaciones y que tiene que respetar la voluntad de las vecinas y vecinos de Larrabetzu. En revista honetan ikusiko dozue gure programa. Hemen dozue gazteentzako gure proposamenak. Kirolerakoak, udal ekonomiaren gainekoak, emakumeoi jagokuzenak. Asko eta asko dira, azaldu eta konponbidean ipinten dugusan arloak eta arazoak. Egunak joan, egunak etorri, trabak ere izango dira. Baina ziur dagoz, auzolanari esker, lan eginda eta zintzo jokatute, konpondu eta gaindituko dugula. Larrabetzuko ateak zabalduten doaz.